Kaixo, ane eta gaizka gara, eta iaz bezala, eta aurreko urtetan bezala, aurten ere Galdakora sormene datorkigu. Tengo dizia gainera, proiektu multidisziplinar asko batuko ditu, eta hori izango da bereizgarria. Ekintza guzti hauek azaroren 10-tik 13-ra, ezta? Bai. Egingo dira. Beraz, bertun espero zaituztegu, eta ahalik eta jende gehiago elkartzen garen. Animatu. Udazkeneko sormenen amatasuna, jarri dugu amatasuna sormena euskara eta transmisioa landuko ditugula. Transmisioa eta euskara dira gure lan ildo eta ardatzak egiten dugun guztian, sormena ere bai, eta horri gehitu diogu amatasuna. Zergatik ikusi dugulako azkeneko urteetan asko plazaratu direla amatasuna, sorkuntza eta euskara harilkatzen dituzten kultur proposamena. Jende askoren lanaren fruitua izango da azaroaren 10-tik 13-ra oraingoan hemen Torrezabalen ikusiko duguna edo sortu dugun programazioa. Elkarlan hori harago beheroaten dugu, ezta? Eta euskal kultura eta euskara bultzatzen duten edozein egitasmok sormenen arteak zabaldik ditu. Horren adibide da, oraingo edizio honetan adibidez, geuretik sortuak proiektuarekin ere elkarlana egin dugula, eta baita ere euskaraldiarekin, ez? Udalak apostua egin zeban sormenen moduko ekimen bat aurra eramateko, Edurne Espila euskara zinegotzean aldetik bai, bultzada egon zen. Eta hortxe, aipagarriena dana uste dut euskerak referentzialtasuna bat hartu zebela Galdakaon eta inguru guztien euskal sortzaileentzat. Uste den horre utxune bat egoala. Euskal Herrian eta Bizkaian bereziki, igual geure eskualdera ekarrite. Eta hortan, Galdakao apurka-apurka referentziasko toki bat bilakatu egin da. Oso garrantzitsua da, udalarentzat horrelako ekimen batek jarraipen aukitea, errotuta egotea herrien eta inguruen, eta pozgarria da zelan, apurka-apurka, forma hartzen duan proiektu bat dela, gero eta ertz gehiago deko zen proiektua dela.